Adineko jendeak esateu gaur egungo gazteak fundamentuik ez dakaela. Eta hori gezurra galanta da. Gaur hemen gurekin Iruri Altxerreka. Ongi etorri, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. 23 urte, bertxola ja, zuzenbidea ikasi du, oposaketa egiten nahi da. Mekatxiz lamar. Eta gaur gainea, gure errezeta prestatuko zu, ezta? Bai. Ha, hori gutxi alda, fundamentu ez dakala. Bueno, ikusiko zue, ze saio ederra. Eta gainea, bertxotan adituko bea. Ha, ona! Bueno, launak, hemen txegaude Iruri eta Bilok, Iruri, zemuz moldatzeak kosinan. Bueno. Bueno. Nahi xabizete ote osteko garbik eta lanak. Bai, osatzu barriko lanakin, da nio bete zikusukaldatzen bai zu, ezin jo behor dut, eta. Bai. Plan hona dakau. Gio bertxo txikila botako zure bai, aizean bitartien harriko iten. Bueno. Buah, ze zailo beharra. Bueno, ikutziko zu, gabonetako errezta bat ingo deu, gabonetakoa ata dakalako, eta gero laungarri bai ikutziko zue. Saltxa ehar bat, patata bere siperretxikukin, eta abikin ingo deure bai, saltxatxo bat laungarri bezala jarteko. Bueno, lagunak, eta Iruri, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gean, errezeta honekin. Ingoituguna da, atan bolatxo batzuk, bale? Aragi bola batzuk. Eta ingoitugu berezi-bereziak. Zergatikan, ateako jo emindikan, bueno, koipiak enduko jo, aragi jara beliko deu, aragi jai ingo deu, txiki-txiki ingo deu, eta mazpaxak botako eski jo, laranjan azala botako jo miso pixka dakau hemen sustantzia emateko, eta aragi bola horiek ingoitugu, bueno, pixka biguina balin badau, harto irin pixka botako dio, bolatxoak inalizateko, eta hori sartuko dugu saltxa hontan. Saltxa hau da, txalotatxo batzu dazkau hemen, tipulatxak zurituko ditugu, txiki-txikiin, olio pixkatian gorritu, gorrituta daudenian, botako dugu jengibre pixkat, siape pixkat, eta bolatxo botako ditugu bertara. Pixka arreago gatuko ditugu, eta pixkat dantzan daudenian, sala pixkat ja doratuta, salda botako dugu, eta bertan negoziko ditugu. Eta hori izango da, gaurko plateran, oinarri ja. Eta esan dugun bezala, bi gauzen goitugu lagungarri bezala. Bat, patatatxo hauek ingoitugu egozi ostian kremmatuko ditugu esnegain eta guriñakin, eta hoi gutxi balitz, ingo deuna da gero perretxiko hauek garbitu, salteatu, eta pure patata barruan botako ditugu topatzeko perretxiko batzuk bertan. Eta, gio ingo deuna da, ahar bioiekin, ingo deuna azukre eta laranjan zukuakin, karamelotxo bat, urtuko dugu azukria bertan ahabilak erdeti moztuta botako ditugu, botako dugu aniz pixkat, eta goxatuko dugu plateran ebai lagungarri jartzeko. Ados? Ados. Bueno, lanak esan da dazkau, bueno, lanak ez inda inberdeuna esan deu, guain lana banatu bertigu, behitu, nik ingoetena da hau garbitu, eta txiki-txiki ingoet harakila. Eta zu bitartian jungo zea tipulatxa hauek zuritzen. Ados? Noiz behar zuritu dituzu hauek? Forma horretakuek ez. Bale, hau tipula bezala dia, bakarrikan tipulatxak dia, tipula eta baratzuri tarteko zerbait. Eta ingo deuna da, tipula bat garbitzea bezala. Ingo deun pusketak endu, sustraitxoa dihoan lekuak endu, erditi moztu, lehen da biziko geruzak endu, fibratxua dala, eta gero hauek hemen utziko ditugu, eta gero lagundugu izun nitxikiten txiki-txiki ingo ditugu, eta azaltxuak bera organikoa gotako ditugu, bale? Venga, hoi zure lana, eta esan dedun bezala, hau neria. Bueno, Iruri, konta iguzu, gazte zea, baina oso gazte hasi zinean bertxeotan, ez da? Bai, oraindik gazteago sortzi urterekin. Sortzi urterekin, umia, hori gaizta gaztea, hori umia, umia. Umia, bai. Eta ordutik, berrizko bertso eskolan, bertan ikasin neban, eta bertan hasi nintzen bertso eskola. Bale. Eta, bueno, gero hori, pixkate eskolartekoetan eta hasi nintzen. Eskolartekoa dira 18 urtetik berako txapelketak, deitzen dutagun aguk. Eta hori, gaur egunera arte. Sortzi urtetxokin hasi zinean, eskolarteko lehen da biziko txapelketa hori noiz etorri zan. Ba, izaten da normalean, DBH-3tik bigarren mailara, batxilergora, eta lehenengo urtean ja parte hartu nuen, eta hori, gero lehenengo batxilergoan nengoenean
ba, txapela irabazi nuen, eta Bizkaiko txapela eskolartekoan, eta Ona, nola izan zen lehen da biziko txapela hori irabazi zen duen dienera, hori ez da? Bai, bai. Zenentzako izan zen hori gehiago, zuntzako, ogurasuntzako, edo zenentzako izan zen? Ba, ez da, kit. Danantzako, ez da, familientzako. Bai, bai. Zenbat urtzeko izan zezu, zen debatzen zeundela, ez da? Bai, justo hor, bueno, batxillerroa salten zen. Batxillerroan, bai, lehenengo maian, eta hor ba, gaztakit ama zazpi bat urte edo. Ama zazpi urte txoki, bai, ona. Bai. Onako atzeltzea ze bertxo botazen un hor finalian. Uf, ez? Olan gainetik egian, bai, baina guztiz. Bikain, zertan guztatzen zaizu gehiago ibiltzia? Bapatekuan, nidatzi berdian bertxotan, zertan guztatzen zaizu gehiago? Ba, orokorrean gehiago bapatekoan. Idatzizkoan denpora gehiago deko zutan pentsatzeko zer nahi dozunei, baina azkenean orokorrean perfekzionista garenok, ba nik nahiago izaten dute bapatekoan. Bai, bestela beste inoiz ez da bukatzen, ez da? Bai, beti perfekzionatu, eta inoiz ez da zua maitzen. Inoiz ez da maitzen. Bai. Bueno, eta Iruri, guain, badakite bai, bertso irakasle zehara. Bai, bai. Hasi zinean bertso eskola berdinean edo beste bertso eskolaen batian? Ba, berez berrizko bertso eskolan hasi nintzen, eta gaur egun ba, berrizen ez dut ematen, emoten dut Durangon, baina bai berrizko gazte batzuk bai deko guz bertan. Eta vale. Beste urte batzutan Ermun be ibilizen naz, baina hori, aurten Durangon. Durangon, ondo. Zenbat gaztetxoi ematen diozu klase, zenbat urtetatik, zenbat urteko arte, nola dijo hori? Ba, justo deko daz, ba, lau bos bat neskako klase bat, bai, batxillergo maian Europe bai. Bai. Eta ja, ba, Europe eskolarteko sasoian, eta bai, ja, batean trebatzen, eta nola azten da bertso irakaskuntza bat? Nundik hasi biharga? Zer da garrantzitsuena? Zer da garrantzitsuena? Nundik an heldu horre, o gaztetxon bat egazte zen esplikatzen, zer eta nola esplikatu behar zer. Bueno, hasieran lehen urtetan pixkat oinarrizkoa, ez? Ba, hori, bertsoaren nondik norakoak, ba, errima, neurria, eta gero hasieran normalean idatzi zazten gara, baina pixkanaka, ez? Ba, batean ere abesten azte zatea. Hori da, bai. Bai da, zer da garrantzitsua. Azkenean buruan zuek badazkazuia trikimaina horiek, ez da? Izan bukaerak eta lotzeko, bata bestiakin lotzeko, ez dakit horiekin aste zeaten ikasten ume etxoei, edo aste hasieran jolastu inberduten da ondo pasa, hori bentzatet oinarrizko izango dela, baina ez dakit. Bai, hasieran nahiko jolasariketak egiten ditugu, eh? Osea, ikasteko horiek ere zer den, eta bueno, ba, gero pixkanaka, ba, ja, eurek ere batean, eta gero eta gehiago, baina ziren gehiago izaten dira jolasak, ikusteko neurria, nondik doan, errima jolasak, eta baina ziren igual azte zate kopla txikikin, ozein da dibiz aurrengo bertxu ikasteana? Bai, normalean txikiekin, ba, kopla txikiekin, ba, hobe doinu asko, ba, umei asko gustatzen zaizkinak, ba, aizapotxin, eta horrelakoak, eta normalean horrelako doinuekin hasten gara, errezak eta txikiak, neurri txikiak, eta gero ba, pixkanaka ba ondira. Noiz da zure ustez sasoi ona, edade ona hasteko bertxota eramateko ume bat? Bueno, beste urte baten ere ibili nintzen LH5-en ematen klaseak, hor ba, 10-11 urte izango dituzte, eta hor adibidez ja dira nahiko konstiente eta polita izaten da, eta hor astea polita izaten da, ja pixkat hasten dira kontrolatzen zelan funtzionatzen duen eta horrela, eta bai. Claro, 10 urte arte pixkat riskantza izan behar du, ezta? Bai. Aurrena ondo ikasi itzeiten, da, hasi bertxotan. Hori, pixkat idazten orain dibe bai. Hori ere bai, nik askotan, ikusten dut gaur egun, eta gumei jartzen dibe patinetian gainean, o futbolen jolazten, otek izet, eta guen digan ez dakik horrik egiten, eh? Hori da, bai. Hori da, aurrena oinarri jagartu berdia, eta geokuak. Hori. Eta bertan, arrobila ondo dator, edo nola ikusten duzu? Bai, bueno, azkenean gu ibiltzen gara transmisio lan hori egiten, eta bueno, berrizen badaukagu nahiko arrobi, eta Durangaldean ere ari gara lanean ba, egon daiten. Eta bai, esango nuke badagoela. Ona, bai. Gipuzkoarrekin konparatuta nola zabiltzate. Bueno. Hore pikia erra, ez da? Sanua, eh? Bai, pike pixkat egoten da, baina ez dut ondo esagutzen beze realidadekin egia da. Txapelketan orokorrean kantidadez eurek gehiago izaten direla, baina Bietan egongo da. Baino, kantitatea, baino, kalitatea berdu, eh? Claro. Ondo. Vale, nola zoaz horrekin? Bueno, ja garbilutaz batzu. Oso ondo, labana, noiz behin kamoitze zuzuk, eh? Bai, zozer bai. Zer prestatzen zu etxian prestatu behar dezunian zer bai, dola, gonbidatu entzako, o familintzako edo? Ba, egia zan ez dut zuk aldatzen ia, eta bestela
gurasueke esango dabe, baina basikoak, ninaz basikoetako pertsona. Laguntze jozu gurasoi aiten, o harriko aiten laguntze jozu. Gehiago harrikoa, bai. Baina jongo, zerbait ezatezuna, bueno, adibes, etxeko zerbait, hola, berezila, guain gabonetan, no, amak eta ze prestatzen du, zer da errez eta berezila etxeko, adibes. Ba, ez dakit, igual porru patatak asko. Bo, ze gauza hona. Bai. Gaine, guain egu partian, porru zala, arba porru patatak, ze ondo sartzen dian, Nik guztai zaizik, garbi inda, eta hori bai, gio beti piperra utza botatzi, jo, rarra, eta olio berdina, eta buah. Ne ustez da, kutsarakin jatia daun gauzei gonenetakoa, bai. Eta gero, aragita arrai aldetik handa, zeiten dezu, a ber, gabonetan, zer dakazue, goita maikian, oba, nun jan behar dezue. Ba, normalean amaman etxean, eta... Hor beti ondo eta merke, beti ondo eta merke. Eta askotan, ba, igual arrainen bat laban, edo lebatza laban, edo olakoren bat. Hoi, lenguan ez kontatu zigun, hemen Felix Muguruzak zergatikan, jaten den arraia etxetan, gabonetan, ohitura da hola. Eta zateu leno, garai baten, baserritarra, juteziala, bueno, Santo Tomas eguna horregatik sortu zala, juteziala bertara, ba, behaien maesterrak izatezian, baserritarrak eta area jutezian, ba, enpatzea, nauzi jai, hiriburura. Aparte, amate zuen, ba, etxeko obsekio asko, behar askik eta oil askok eta historik plazan saltzeko, eta baita ere, etxeko nauzi jai emateko, eta behaiek trukian beti emate zuela arraien bat, oso, eta horregatik gana, intzinatik gana, arraia jatezala gabonetan. Ba, enek izan. Bai. Egia esan pila ikasten dugu Felix Muguruzakin, da irrikitan gaude, guandik eta erreportai gehiago ikusteko iriak. Bueno, hemen jarraituko dugu, zemuzua zorrekin? Ondo. Ia bukatzen, eh? Bai. Bueno, nire bai, banijoa txirriki txarraka, aregiak txikitu ditut, eta gauza bat inbiar dut, behitu, hau txikitu baino lehenuo, eta erreportaira jo baino lehenuo, inbiar detena patata egosten jarri. Bestela, geho, patata egosten gabe ukiko deu, eta komeni zaigu patata egosi jautea, geho, puriakin jarraitzeko. Bueno, hau listo, eta erreportaira ikustea jungo geha, esan deun bezala, eta zehazki jungo geha, Abadiñoa, Amalur deitzen da proiektua, eta bertan ikusiko zuese gauza txukunak itituen. Guazen bertara. Apo, Joseba, eberdion, ni Ainhoa Ongoitza naz, eta gaur Abadiñora etorri zara, nire marka ezagutzera, Amalur. Amalur definitu biherko banaben, definituko naben jasangarri gizara, estok txikiak aukiten du bastelako, estot aukiten produkzioa hundirik, orduen neurrira sortzen duten ez gehien bat, joeten naz, jantzi bakoitza, ba, momentuan sortzen. Orduen esteko estokik hor geratuko dana. Gero bebai bazkenien neurrira sortzen duten ez, bueno, ba, edo zeinen gana gerturatu alnaz. Genero ikuspegitik egia da gehien bat emakumeen dako sortzen dutela, baina, bueno, asinaz bebai beste alkondara mota batzuk eta egin. Eta nire ezaugarri bereziak esango naben diela telak. Jente asko gian tela bat ikusten dagoenien lotzen dago ja Amalurrekin, ba gehien bat lorak erabiltzen du bazelako, kolore oso bizizek, eta holan, oza, hori zen gozten nire filosofia gehien bat. Eta hierrean topago aldoguna, bueno, temporadaka egiten dut gehien bat, uda eta uda berri alde batetik, eta uda azken negue bestaldetik, oinin neguen gauztenez, bueno, ba, biak topago aldoguz, izen be, ba, ni alkondarakin hasi nintzen, orduen alkondarak urte guztian egoten die nire tailarrean, eta gehien bat topago aldoguna die, ba, manga laburdun alkondarak, oin manga luzedunak beba egiten hasi naz, panasko petoak, lonetasko petoak bebai, tertziopeloa bebai erabiltzen hasi naz jartzeak egiteko, eta, bueno, ba, oinen negura begire tela loditzo hauek eta gozu hauek erabiltzen duaz, baina esan moduen alkondara eta tela loredunak beti dauz, urte guztian dauz gurien. Ropaz gain, ba, ropak eitetik eratzeaten tela zatiak aprobetzatzeko, ba, egiten duaz bai mototzekuek, pultzak bebaien izenduaz bai udarako eta negurako,
eta saiatzen azalik eta hondakin gutzien sortzen eta datan erabiltzen. Tailerrean bertan salmenta zuzena egiten dut, baina gero topau alnozu bai sare sozialetan, holan hasi nitzela, bai Instagram eta Facebooken, eta azoketan bebai. Oin ganera gabonetara begira ba, nahiko azoka dekua herri desberdinetan, orduan bai ibiltzen azela herri desberdinetatik, eta gero finko badino nagoen. Abadinoko espazioa hau aprobetzatuz, aurreko urtigen hasi nintzen bebai joskintza tailerrak emoten, ba inguruko lagun askok eskatze hostielako bazelan jostenik ez nahi zabien, eta beti aukiot gogue, eta inoz ez daukin espazio fizikorik, orduan espazio fiziko aprobetzatuz, aurreko urtien hasi nintzen joskintza klasiek emoten, eta bitalde dekuaz bai aurreko urtien eta urten bebai, eta oso gustora gabiz egizizan arratzaldetan. Hau izten da tailerreko gure ibilbidea, eta badakizue nun nauen, Abadinon dekote Amalur tailerra, eta nahi dozuen erako bertan nau zuen bizitan zain. Hurrengora arte, agor! Aupa, Ainhoa, ze gauza txugunak ite dituzun, ze polita eta horrik usaten panasko peto txori, ze gauza erra, ni panasko galtza lehenu beti gustatzitza izken da, gau niztia, hainbeste ikusten, yeah. Eta egia esan dena jasangarria eta aprobetxatu eta zetela polita eskazun. Bezarka da hondi bat eta jarraitu goxatu erazten da bakizue. Marin Domingita Olentzero pasatzea egu, baina nahi duna Beltxo Gazparda bat azarri, ba, zoz eskatu eta ea, bertati pasatzean. Bueno, gugurian jarraituko dugu. Hemen txera gauna patatak egosten, txikiutu dugu magretan aragila, hemen tipulatxak zuritu izkigula irurik, nik tipulatxak martxan jarriko ditut lapikuan, eta pure patatantzako hauek egosten nahi dian lasai, ingo dugu nada hauek salteatzen junbiarria. Vale. Hor ningo dituzuna da, betu. Portobelo txampiñoi hau ingo zuna pixka sustarrak endu, bai? Eta gero nabazu gala 6 zatitan, nina hau zure kontu. Hauek oso ikan, eta hauek ere bai ingo dugu nada sustarrak endu horrela, eta pixka banatu ingo ditugu, bale? Vale. Eta gero denak salteatuko ditugu, bukaeran pure patata indala honean, elkartzeko. Ah. Bale? Venga ba, hoy zure kontu, eta ni izan bezala, hau jarri berde martxan lapiko hartuko deu, eta martxan jarriko gea. Bueno, ikusi ete bai, zuke bai biltzezea, hori ikusi etokau batek arrezula, zure bai biltzezea olako lanak iten, Ainhoa bezala? Opari bat, bueno, sari bat izan zan. Sari bat da? Bai. Zer da zehazki? Ba, bueno, senyora sariketa eiten da urtero, bueno, aurten hirugarren aldiz egin dugu. Eta... Zer da zehazki hori, senyora sariketa, zer da hori? Bueno, ba, txapelketa nagusiaz gain, eiten die beste sariketa batzuk bai, eta horren artean, ba, senyora sariketa. Eta orokorrean, ba, parte hartzen dugu bertsolari emakumeok. Bai. Eta, bueno, ba, beste perspektiba batetik, ez? Ba, epai irizpidak desberdinak dira, baloratzen dira beste gauza batzuk, da pixkatu bai gure artean saretzeko, eta bai, beste gauza batzuk baloratzeko orokorrean. Ados, eta adibidez, nun iten da lehiak eta hori, edo hori zela, sari bat zulortutakoa, o da, sari ja prestatutak asuna urrengoa emateko, zer da hori zaz? Ba, urten inda irugarren aldiz, eta aldatzen joaten da, urtero leku desberdinetan, eta justo irabazlari ematen zaio Pamela bat, eta gero aurten bebai beste sari bat ipini dute, dela bioz saria, eta ba, bueno, egokitu zitzaian niri, eta saria izan zen ba, tokatu hori. Eta gorde beharko dut urte batez, eta gero datorren urtean, ba, irabazten duenari ba, pasatu testigoa. Ah, oza, pasa ite zaio testigoa, hori da. Onna. Bueno, a ber, urte askoan gelditzen zure txian. Señal, honi zango zanda. Onna. Eta zehazki aurten, zintzuk ibilizatelea egeta horretan? Ba, denen izenak ez ditut goa, baina finalera heldu ginen, ba, Janire Arrizabalaga, Maider Arregi, berak irabazi zuela Pamela, baita Maiane Txoperena, Eli Pagola eta Eli Saldua. Uztot, horrek ginela bai. Ona. Eta nola izate da txapelketa hori, nola zertan datza zehazki, ozen ba bertxo bota berdia, o bapatekoa da? O... Bai, bapatekoa, beste sariketa baten moduan, ariketak nahiko ohikoak izaten dira, ba, pare bat ofizio eta hori, baina gehiago sustatu nahi da gure arteko elkarlana, adibidez egoten da ariketa berezi bat bakarkakoa, normalean bertxolariak berak bakarrik egiten du, ba, kasu honetan egiten da biren artean, osatzea bakarkako bertxoa, eta bai, eta hori, esan dizudana, ba, baloratzen dira ba, beste gauza batzuk.
Eta ze, vale, ze, baina ze baloratzera adibidez, zergatik nola beste gauza batzuk? Ba, agian txapelketa nagusian gehiago baloratzen da, ba, bertsoa teknikoki ondo egiten duzun, eta kasu honetan maibal gehiago baloratzen da edukia, edo ia bertxokidea zaindu duzun, edo ia ze konplizitate daukasun, edo publikoaren gana beste modu baten heltzeko bideak, edo... Eta gaiak jartzen diare bai gaiak, edo... Bai, hori da, bai, gaiak ere ipintzen dira, eta bueno, ba, gaiak ere ba, ez dira izaten ohiko txapelketakoak, izaten dira gehiago, ba... Ba hori, ba, pixkate feminismotik edo... Dandak bertxotan ibiltzen zate eta gero ja irabazle bat ateratzen da, edo pasaberdia el bai. Korte batzuk, ez dakit nola esatean bai. Hori. Bueno, izaten da, talde antolakuntza talde bat egoten da, eta urtero eurek erabakitzen dute norka bestuko duen, eta egiten dira bi kanporaketa, sei bertxolarirekin bakotxean, eta gero finalera ba, pasatzen dira bakotxetik hiru, eta beste seiko final bat egiten da. Eta urrengo urtekoa ja antolatzen eizatea, nola dijoa panorama? Ba, egia zen ez nago... Urrengo urtekoa ja, urten urtekoa, belaxe sartzea eta urrengo bai, urtean. Bai, ez nago asko sartuta talde, antolakuntza taldea, baina uste dut bai ari direla ja prestatzen eta urrengo urtera begira ja. Bueno, eta bertzolari hon bat izateko, zein doa euki behar dituzue, zein dia... Bixinak izan behar zate, hori seguru. Eta burua argitia ere bai, ezta? Baina kio mingaina ere bai, ezta? Erabiltzen jakin behar da, batzutan burua mingaina jaztio bialtzen nahi duna eta, eh? Ja. Yeah. Bueno, pixkate galdera gatsa da, eta... Beste gauza askotan moduan doaiak berezkoak, ba, bueno, gero entrenatzen joaten zara, berezkoa, lehen pentsatzen zen bertsolaria berezkoa zela, baina gero etorri zen ez, bertsoeskolak, eta ikusi dugu ba, bertsolaria egin egiten dela azkenean. Eta, bueno, behar da ba, euskararekiko nola egiteko saletasuna, ba, bueno, eta sormena, eta gogoa, baina gero lantzen diren gauzak dira beste kirol batzuetan moduan, edo... Bai, bisiletan ibiltzea bezala, horren bai. Egunia inorrez eta ibiltzen ondo bisiletan, eh? Gio, ja, txerrek itxarraka, kilometro asko dazkana gainean, hobetu ibiltzea, ez da? Bai, praktika bai, azkenean. Bai. Baina, bueno, eukiberko da pixka da, beti, a ber, batzu badaude gehiago prestatuta ez daki, sukaldeako, beste batzu irakurketako, nez da lanera kasua, baina... Bertxotan amaz nik nahi badakat eta bertxotan amorratua da eta, bai. Eta garra botatzitu gaina, bai. Lehiak eta ez da jungoen dikane, eh? Eta bestela, esan dezu noi guztia, nola entrenatzea, nola egiten dezuzuk? Mm-hmm. Lehen esplikatu dugu mientzako eta beti jolazak da, baina kio ja desberdin izango aia helduentzako egiten nahi zeanien, ez da? Bai, bueno, ba, astero joaten gara bertxo eskolara, eta bertan ba hori, kaiak ipintzen ditugu gure artean eta entrenatzen dugu ba, plazan egongo bagina bezala. Eta gero badauka ere bakarkako lana edo kuadernoko lana esaten dioguna, bai abakotxak bere etxean, bai errimak lantzea edo... Eta errimak nola lantzituzu, eh? Osa, nola ez dakit, bizitza, hizkuntza, putza, osea, txatza, eta hori danak arrapatuta azkazue buruan, o nola dira? Bai, ba, azkenean beste jentzuten, gero kuadernoan listak egiten, pentsatzen ba, igual agunekin ondo, Bai, bat ez beste jentzuten eta gero kuadernoko lanean, ba, zuk egiten listak eta azkenean geratzen zaizkizu. Eta zu esan duzun bezala, hizkuntza ondo jakin behar da, baina iztegia, bai, ez da? Iztegia, bai, eukio erezu hor ondo sartuta buruan, ez da? Bai, bai, azkenean, ba, bueno, oso lotuta dago irakurtzarekin, bai, iztegia pixka eta beraztarekin, eta bai, hizkuntzarekin zuzeneko lotura dauka orduan. Onda, bueno, nola zoaz hor, ezin jo be. Ondo, ez dakit ondo nabilen, baina... Ezin jo be zoaz, nik hau martxan jarrieten mentxalota txiki-txiki inda, hau gehatzen zaizkit, beste zartaia hundi bat jarriko deure bai martxan, eta hemen hasiko zea ja, behitu, portobelo hiek jarriko ditugu martxan, ole da xe, portobelo da perretxiko kultibokoa txampiñoi mota bat. Ja. Yeah. Txampiñoi mota bat da, hola, kanpotikan marroitxagoa dira, eta oso goxua dira. Ingo duguna da, hau, martxan jarri. Eta lehen da bizin, txampiñoiak pixkata hundio daudela, hoi ese bokatako ditugu. Txampiñoiak erdin da daudenean, hau ese bokatako ditugu, eta gero bukaeran hauek. Eta hola denak batea ingo zaizkio. Bale, hau, bertara botako ditugu, hoiekin zoaz, hoi bukatutakoan daue pixkatin denean, urrango urratza emango dugu. Bale, bueno, eta gero zuk ikasi ezuna, zuzenbidea dela, horrek lagunduko zizun, ez da? Bai, bueno, egian pixkat, bai, lantzen dugu asko... Ba, memoria, ez? Azkenean buruz ikasten dugu lege eta artikulu asko, eta igual horrek memoria lantzen bai lagundu aldu. Baina gea da ere, zuzenbidea dela oso... Euskeraz ikasi ezu? Euskeraz ikasi dut, baina lege asko daude, ba, euskerara itzule gabe, edo sarkituta orduan erderara jo behar izaten dugu askotan. Zentzu horretan.
Vale, eta leno esan deun bezala, guain oposaketa prestatzen daizea, zertarako aizea prestatzen oposaketak? Bueno, ba, nahiko postu bitxia, jendea pixkat harritzen da esaten dudanean, espetxean lan egiteko. Bai? Bai, badago postu bat ditzen dela espetxeko jurista edo, eta, vale. Eta horretarako bari naiz prestatzen, bai. Bai, asko prestatu zaite, porque beharra badao, bai, me katxi la mar. Bueno, eta hor zehazki, badakizu, susto igin aizea hortako ditu, eta zenba plaza daude, eta horri, erreza izaten bertako lekua topazia, ez da? Bai, bueno, justo da lan berezi bat ere, eta ez daude plaza asko, baina, bueno, bai, badaude batzuk, eta hor gabiz, ia. Bueno, a ber, noiz dakazu, eh? Esterketa berezi hori? Ba, oraindik ez dago datarik, orduan ba, ikasten jarraitu behar. Ikasten jakin jarraitu? Arte. Bai. Ona. Bueno, nola soa soiekin? Uste dut, listo. Bai. Ikusten dut, bai, behitu, hau igual barkatu baino ez dizut esan. Hauei, atzeko sustraia upiskak gogorra ukitzaue. Vale, vale. Eta hor dungo jozuna, nahezu? Kendo. Ola, bai, nahezu biatekin vale. Alde zuken dut, hola ja prestutziko ditugu botatzen, vale. Vale? Algonea gota, eta hori garbitzea gota ditugu. Vale, hori, bi huelta, perretxiko olilua harrapatu egiten du, esponja bezala dia, pixka gehi botako joet, haure dantzan dakau, vale, eta hemen inbiarretena da, guain. Bertara, jengibre pixka bota, vale, hori bat, gero baitare inbiarretena da, aragila martxan jarri, eta aragila martxan jarteko, inbiarretena da bertan, pasak bota, laranjan raiadura, eta gero laranjan zukua botako dugu bertara. Vale, hau ni uste dana ez deula botako, hola eskukada txiki botako deula, eta pixka txikitu ingo deu sartu baino lehenua. Eta asko ikasera aldezu egunero, nola moldatzen zera? Ba, bai, neko rutina gogorra da, egunean 6-7 ordu ikasi bat izaten. Ope! Bai. Ona, nik ez dakit bizitzan ikasi eten hain beste, eta zu egunero. Ai, ama, ona. 6-7 ordu, eta nola iten dezu hori, ukal ondok eta ondo aldazkazu, ukal onduak eta, bueno, eh? Bueno, nahiko siku, baina... Nekatzen da, ama. Baina, bueno. Nien itzangai, konzentratzeko, zera, mai baten. La, letxe, eseita ezin de konzentratu nik. Zente gehiago konzentratzen naiz. Eta ez zandare, bai, loiten. Ja, ez pentsa, niri beko zta bekin jat, baina. Upe, bai. Bueno, eta hemen txe, martxan goaz, esan deun bezala behitu hemen, pasak botaitugu, aragila dakau, laranjan raia eura eta misua botako deu, eta hau listo dakau. Hemen, perretxiko hau ikusi ezu ja, pixka eta zidiala iten, ingo deuna da, ja, hau eze bota. Bestia garbitu ostian, jarraitzetuko deu botatzen, eta gio ja, txiki-txikila botako ditugu, eta, bago, atxerrik itxarraka. Bitartian ingo deuna da, beste reportai bat ikustea jungo geha, bale? Bueno, eta zehazki jungo geha etxarrira, eta bertan, ate magretakin, zehose oso goxua prestatu behar, guazen ikustea. Eguardien, Joseba, ni Adur Lasanaiz, etxarrean atzen gaude, eta gaurkoan Aritzalko taberna erakutsiko dizuet. Jatetxea hau 1942an egin zen, urdengo gizon batek hartu zuen, bera sukaldaria zen, oso sukaldariona gainera, eta berak eraman zuen urte pilo batekin, gero bera alaba sartu zen, baina azkenan ba, bueno, jarraipena eta ez zioten eman, eta orduan ba, bueno, nik aukera ikusi nun hau hartzeko, eta bueno, hartu nun, hau lehen dan aritzaz beteta zegoen, aurratik egiten Aritzalko. Guk hartzerakoan ba, obra egin genuen, gelak zabaldu genitun. 8 gela ditugu, normalean gehienak langileak etortzen dira, zati hemen industria asko dago zonalde honetan, eskaintza gehienetan obrerontzat izaten da, baina debai turisten zat, ez? Ezkenean zona honetan daukago Urbasa, daukago Handia, eta jende pila bat etortzen da, ba, mendian ibiltzea, bizikletetan ibiltzea, diskoteka bat debai daukagu behan, baina bueno, horia okasio espezialentzat, ez? Jatetxean daukagu eguneko menua, astez, eta gero asteburutan asteburuko menua ematen dugu, eta gero gauetan karta, ba, hamburgesak, pizzak, plater kombinatuak, baritate asko, ez? Bai gaztentzat, bai helduentzat, bai ekonomiko kipiskat gehiago edo gutxiago denontzat. Bueno, taberna ezagutu dezute, Aritzalko ezagutu dezute, eta orain errezetatxo bat prestatuko dizuet, ea gustatzen zaizuen. Bale, ba, gaurkoan egingo dugun errezeta ate magreta izango da, hemen aurrean daukaguna, eta horrek lagunduko dio sagar krema bat, ja inda daukagula. Egingo duguna da ate magreta grasaren aldetikan botako dugu,
Gu daukagun menuak tradizionalak dira, osea, janari tradizionala da, dana etxekoa, bai postre guztiak etxekoak izaten dira. Goxera janari asko gustatzen zego eta, engoa minek egiten zuten bezala, denborarekin prestatuta, dana goxo-goxo. Hortikan grasak saltsa bat laskatuko du, eta saltsa horrekin egingo deguna da magreta beste zartagi batera eraman, eta saltsa berta horretan, pasak, irina, gatza, azukrea, ardoa eta salsa, botako dugu dana zartagi berberean, eta hori sukaldatzen jungo da geldi-geldi, saltsa atera arte. Bueno, bani pilotak abiltzen nintzen, aspe profesionaletan debutatu nun, eta bueno, lehenengo urtean hori bilin nintzen, eta bigarrenean hanka puskatu nun, ez nintzen ondo geratu, eta bai enpresak bai nik ikusi genuen ezin gonula jarraitu profesional mailan eta gaur orduan hau salgai zegoen gurasoen laguntzarekin hartu nun eta bueno ba hemen sartu nintzen kirol mundu hau zinun alde batera eta bueno ba hosteleritza munduan sartu nintzen eta bai kanpoko aldeko erakutsiko dizuet ez bueno hemen daukaguna da terraza handi bat itxita negurako ba bueno ondo etortzen dela gero neratzek aldean daukagu larre handi bat eta hor hautza ditugu haur txikientzat ba bueno haur txikiak hemen egoteko eta gurasoak barruan egoteko ba bueno ondo dago ez aukera hori ematen dugu hautza ditut balengo jabeak utzi zaitun hemen galdatu zen adur nahi dituzu hautzak eta esan bueno eta zetarako nahi ditut eta uzten dizute berar guztia dana fin fina esan bueno pues hola utzi neretzat bueno gure platera ja prest daukagu magreta mozten hasiko gara eta enplatatu egingo du. Bueno, hemen dezute gaur egin dugun platera, espero zuen gustoko izana, eta nahi bazute horrelako plateren bat probatu hauntzak ikusi edo egun batzuk pasa lotan. Hemen dezue Aritzalko taberna, zuen zain egongo gara, eta bueno, mila esker oso aukeragatik eta ondo izan denei. Eskerrik asko. Earra, adur, earra, ze itxura plater horrek eta zer nolako lekua dakake, ni euna pasatzeko, asteburua pasatzeko, onai ainako. Besarka handi bat, pelotari eta jarraitu hor. Zugaldian eurra ematen da hosteleritzan. Besarka da handi bat eta ikusiko gaitu. Aio, adur. Bueno, gurean jarraitu behar deu. Hemen in behar deuna da. Patatak ateitugu egostetikan, ingoituzuna da zuritu, vale. Bertan sartu, eman goizut gatza eta piper pixkat, eta ingozu esnegaina bota, gurina bota, eta dena birrindu, vale? Vale. Eta gero ingo deuna da, hemen da eskaurea ja, perretxiko dantzan, esan du perretxiko txikiak azkenak botako ditugula, hauek, pure patata egiten desunean, ingo dugu pure patata perretxiko gaineta bota, bale? Vale. Venga, hemen emango jo azkenengo perretxiko jeire ikutu txiki bat, haure matxan dakau, betu tipulatxa zeitzura hartu duen, eh? Hola da fundamentua, eh? Dana murriztuta eta ja fundamentuakin jengibre pixkat, siafe pixkat, utziko dugu hortxe eta bolatxokin ostian bertara botako ditut. Bale, inbiar detena dere bai da, abilan, marmela dutxori, matxan jarri. Hemen ingo detena da betu, jengibre bota, jengibre bera jungoa, eta berdina erabilikoet, honea laraina botatzeko. Zergatikan, errez eta berdinako da, orduan kontominazio kruzatua, ez da inbestekoa, dena batea jungoa eta. Bueno, Iruri, eta ze bertsolari miresten dezu, zein izan da zuretzako, ez dakit, bertsolari jarraitu dezuna, gehiena, ogei maitatu dezuna, o maitatzen jarraitzen dezuna? Ba, galdera gatsa da, ze asko gustetan jataz. Bai, zehun zein da, zehun zehunetan, bai, da zehun nola, ez da? Bai, baina, bueno, bertze eskolan Miren Amurizarekin hasi nintzen, eta berak deko txoko berezi bat. Eta, bueno, gero gaur egun, ba, Nerea Ibarzabal, Alaia Martin, Sustraiko Lina, baina, bai, asko gustatzen jataz bebai, baina, bueno, gero gure lagun artean bebai referente asko deko daz, eta bai. Adibiden bat, hemen azukre, laranja, botako ete bai, ani. Ba, azkenean polikena da, gure lagun artean eta bertso eskolako lagunen artean bata bestearen erreferente garela bebai, eta agian ez dira igual oso izan ezagunak, baina... Pike sanoa bai, asko dakazue, pike sanoa. Bueno, batzutan agian, bai, baina ez, keba, gehiago laguntasunetik eta gehiago zaintzatik zaiatzen gara remantzen, eta bai. Ona, pike pixate behar da, ez da, bestiataz ikasteko eta bestetik jakiteko, bai, eta... Bai, hori bai, bai. Pike txarra ez, eh? Pike sanua, nu anaiakin dakauna beti, gri anaiakin beti piki anibiltzen naiz. Anaizen artien. Sanua. Ona, bueno, hemen ingo duela laranja azala bota eta zukua horrea botako dugu, eh? Jengibrekin da naztuko dut, zukua, bestiare karameluan martxan dakau. Vale. Inbiar deuna da honen bi huelta eman horrela, azukria ez erretzeko, eta ia azukria diluitu danian laranjan,
Buen botako ditugu arbilak bertara. Vale. Bueno, eta bertsolaritzak, pentsatzen dut asko emate izula, bai. Baina zer da zehazki ematen dizuna? Ba, emoten ez da, euskeraz bizitzeko ingurune bat, eta batez be horregatik hasi nintzen, eta gero jarraitu batez be, ba, lagun asko moztazelako bebai, gente marabilloso asko esagutu dodalako, eta gaur egun nik uste horregatik jarraitzen dodala, azkenien dauen giru egaitik, eta bai, egin doda zen harremanen gaitik. Eta zure ustez hori zer da, hobi bat, bizimodu bat, lanbide bat, nola errapatuko zenun, zer, bueno, guain irakasleta dana zela lanbide ere, bai, baina, bueno, profesionala bai. Limbazia ere, bai, ezta? Bai, bueno, segun hori galdetotasun erantzun desberdine mongo dotzu, batzuk... Segun zenei. Hori da, batzuk hobitzat hartzen dabe, gero, ba, hor sartzen dabe, bai, batzuk bizi di honetatik, beste batzuk lan egiten dabe honetaz, baina bizi ez, ba, bueno... Pertsonan arabera pixkat. Bai. Eta zure kasua? Ba, nire kasuan, ba, pixkat lanetarieko, hobitik deko, pixkat lanetik be bai, baina azkenean, hori, bizi zuzen bidetik, biziko nazela uste dut, así que, bai. Bueno, hori oposak eta pasarte ez dugu jakingo, ez da? Hori da, vale, bai. Vale. Bueno, hau da sustantzia dakauna hemen, eh? Guain lanen jakin da honekin, usai bat hartu du honek, eharra. Inbiarritena bolatxoak inbela xen, eta bertan sartu goxatzea. Hau dana uste testetela botako, eh? Uste hau miso hau nahiko potente izaten da, pusketa batekin, nahiko. Botako duguna da hartoirin pixkat, dena loditu alizateko, pixkate bai, gehiago berbau botako dio. Eta bai berko gula da gatza, hemen eman dizutela, bai, ez da? Bai. Bota duzu gatza desente? Ez, que ez dakit kontroletan ondo, igual. Bildurri gabe, porque patata desente berri izateko, bai. Vale. Bota duzu bildurri gabe. Nio neire, botako jo, bolatxo egiten hasiko naiz. Eta horrea sartu behar dituta. Bueno, eta idaztia gustoko dakazu, bakit? Txoi txiki bat ez handik, bastante gustatzen zaizula, ezta? Bueno, bai, azkenean me bai dauen eslotuta hizkuntzarekin, pixkat bertsoarekin me bai, bertsolari asko dauz idazleak direnak ere bai. Ba, bueno, ba, niretzako noizan behin idazten dut eta horrela, baina hori, bai. Eta zuretzeko orduan idazten dezu? Hori da, batzutan, ba, pixkate... Ze idazten dezu, ze gauza idazten dituzu? Gehiago barnerako edo igual bastakit buruan dituzun gauzak pixkat esagatzeko edo bai, barne lanketa bat moduan. Orduan botika pixka da hori zutako bai, orduan, ez da? Bai, igual pixkat barruko keskak ordenatzeko edo horretarako batez ere. Bai. Oi, zi, txura, zaigun hartzen hemen da, na. Zua, pixkat jetxi berditut, bestela erringo zaizu, Jose. Bat jetxi, hau jetxi, eta gero azken nengo momentuan indar pixka berbau, emango jot berriza. Vale, hori, oso ondo. Gurina, vale, busten un erdila sartuko zenula, eta ah, vale. Bota, vale, gal, krematu egingo deu, krematu egingo deu. Eso, sartu birringa joa, barro baino, eta eman eurra. Hoi ben baten pote gatza eman nio nebai, maione zaiteko eta gatza botazun potia, bai. Zu gurinak egin dezu, gurinak egin gauza ona. Krematu agatuko zaigu. Hoi, egin indarra beraka, vale. Sartu beraka, bildur gabe. Hoi, ez nia rapatzia, ez negaina, eta guain hasikoa errexago. Buen pixka gora bera, pixka gora bera. Vale. Hoi den arrazoia. Bueno, eta hobbitak baldazkazu, oze, pentsatzen da dukiko dituzula, ez da dano dazkauta? Bai, ba, pixkat bertsoarekin lotuta, gero irakurtzea, kontzertuetara joatea, musika, ba, pixkatan hori gustatzen jaguna lagunekin egotea, horrelako gauzak. Ondo. Eta, baina ez dakit, igual, bidaiak ere bai guztatzen zaizkizu, ez hainbeste, o... Etxea urrutira guten, edo ze? Ez pentsa, eh? Ze motatako pelikula ikustituzu? Pelikulak lagunekin asko ikusten ditugu barre egitekoak. Kutreak barre egiteko. Vale. Eta bai, horrelakoak batez ere, bai. Eta irakurri? Ze motatako liburuk irakurtza guztatzen? Irakurri, batez ere, aurten emakumeak irakurtzen ari naiz. Eta justu azkenengo irakurtzen ari naizena Karmele Jaioren azkenengo liburua. Eta estilo horretakoak gehien bat, bai. Zuri, gustatzen zaizu irakurtza? A ber, periodikoa eta hola bai, baina bestela liburuak eta... Uztet gehiagi obligatu ziela txikitan eskolan, eta mania pixkat hartu niela. Ja. Baina, marrazki asko balin badazka, ba moldatzen naiz. Komikiak, orduan. Bai, komikiak eta hola bai. Bestela zertako esango zugu ezura, ez naiz oso irakurlia, ez naiz. Egia esan nik gehiago naiz irudikin ikusteuna, oza, beti, bai, beti ez dakit, uste pixka dislexikoa izan ez zela, eta irakurtzen beti oso txarra izan naiz, eta irudiekin askoz gehiago harrapatzen dela usten dut, eta orduan, ba,
Ba, orduan, ba, irudiak gustatzen zaizkige jo irakurtzea baino, yeah, nekila yeah. Zan, bai. Galdu iten naiz, irakurtzen, galdu iten naiz. Bueno, nola? Gehiago edo... Ezinio, beha, uste usteko horrek rematu dala, a ber? Ona, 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 itxura erra daka. Ema jozu beste, hola, a beste 30 segundu. Vale. Eta hoi listo daka, gio botako dugu bertara, mingaina bat emango izut. Eta piperra utza botako jo, bale? Vale. Venga, okenduko zemendikan, gatzare bai. Hau eta okanpora, eta piperra utza bai botako jozu pixka, bale? Mingaina hortakazu, hortik ateatzeko dena ondo. Vale. Bale, agonea, agonea. Bueno, eta familian, o nun baiten, nundik handatorkizu zuri bertxolari grina hori? Ba, egia san familian ez tekogu bertxolaririk, eta... Batez? Batez, ez. Gure aikike da bertxosalea, baina ez bertxolaria ez ezer. Eta gure azueke, ba, apuntatu ziguten bertxo eskolan aizta eta biok, ba, pixkat kasualidades. Ba, urten zelako eskolaskanpoko jarduera moduan, eta pixkat kasualidades. Eta hasi sinaten, eta ta, bai. Aizpa jarraitzu bai? Ez aizpa gaur egunez, baina hori. Pegati, txapela denak irazizien izkion, oze gertatu zanoa. Ez da egit berari galdetu. Katzi la mar. Guni botako jo salda baina gutxi, eh? Bakain txura hona daka, ez diotela salda gehiagi botako. Bestela gero, ingo zaiguna da, fin-fin egila gelditu. Eta ingo etena pixka gehiagota, pixka zukaldatu, hola, aragi bolan barroaino berua hilisteko, eta hau, eharra itxura hartzen eidana. Eta hori ere bai, eh? Eharra pure patata perretxiko duna. Hoi bertan jarri, eta igual, betu, hemen jarriko deu, mingaina jarri ere bai bertan, mingaina. Eta ingo deuna da, piperra utza bota jozu, raka, bi huelta eman, eta hori, listo dakau. Almondi gatxo hauek ere, ia, listo dakau. Eta marmela da, bai, bagoaz. A ver, bestaldeka. Bestra. Oiden, vale, arrazen. Vale, bai, lijatzen, haizin jan, buskatzen manera lijatzen. Lazai. Vale, hola, ezin jo, guain lau vuelta eman. Eta listo. Hau, mendikan garritzea eraman goet. Vale, eta bueno, eta mendikan, nola ingo zen un bultzada bat, jendiai esateko bertxotan animatzeko? Ba, esango neutzien oso ingurune polike dala, asko ikasten dala... Yep. Dala zure sormena lantzeko oso modu polit bat, eta ia herri askotan edo gehienetan dauzela bertso eskolak, eta seguru edo zein urbilduta ba, tiek zabalik eukingo da biezela. Ona, eta esan desuna, hoi da, gure hizkuntza zuzatzeko, eta zerbait guria da gainea, eta sentitu arazteizu hor ondo, ez da? Ondo. Bueno, eta aurtengo denboraldia nola dator, ez dakit... Aurten bezala, txapelketan da ibiliko, zera aurten horri bilizinean puri-purian finalea sartzeko, baino? Bai, hori. Ez dakit, zer gauza inbiar dituzu finale iristeko adibidez? Bueno, ba hori, asko entrenatu, denpora dedikatu horri, gero suerte faktore bat badago, ez? Ba, gero gaiak alde dutatzea, egun horretan ere ba, beste faktore batzuk alde izatea, baina zan ere lan asko dago, eta... Ta segun segundak asunda nola iriztezean horrekin gogu, ez da? Bai, iten da, bai. Piskate bi faktore horredi ez, lana, eta gero suerte piskate, bai. Baina bai, lani gabe, sorte gutxi. Bai. Hori, esan dizateu, sortia bilatu inbierda, ez da? Bai. Ta bilatzea lana iten, da horre oten, da lekutan eoten, ez da? Ona, bai, baina, bueno, sorte pixkate, laguntzea. Bai, laguntzen da, bai. Bueno, hemen txelaguna, betu, bota jotena da, honea, bai, salda pixkate, ikusi epure batatan nahiko potolo zeola, baina, bueno, saldakin jarri deu puntu-puntuan, eta perretxiko pure batata honek daka itxura bat, ezin hobia, almondik ilak, intzaizkiu, eta, hor dakau, marmela da, ingo deuna da, zua itxali, denak itxali eta dazkau, eta bagoaz, platera eratzea. Bale, salda, listo. Hau, honea, illa salda gehiago erabili epure patatai botatzeko, bestia botatzeko baina. Baina, bueno, hoi asko salda danez, dan antzeko bali jo. Hemen ningo deuna da, jarri platertxua, bale, jarriko jo, hoetxo bat, pure patatana, horrelaxe, bale, pure patata perretxikokin. Hau, de gauza ona, eo zer gauzai lagungarri bezala jartzeko, eh? Eo zer gauzai, bale. Hau, bat, guain, bagoaz, argoitu, iru, aragi bola. Bale,
Bueno, eta, ez dakit, hemen esan diuleno laun guztiei bertxotan ibiliko gehala. Bai. Ni etzait etorri, ez dakit zuri etorri zaizun baten basaioa bukatzeko. Bueno, zerbait agian egin dezaket. Bai, opatekua, gaia jarri berdet, edo pentsatuta daga zu pixkiat, edo nondi noa ibiliko zea. Ez dakit, ba, nahi baduzu aportazioaren batein. Zure kontu, bota nahi desuna, bota. Ja. Bai, asina esunian, asina esunian. Platera karri ostean maiaren erdira, begira jarri gara ja egu berrira. Lanean egon gara hortxe tira-tira, gabonak eta jana horixe argi da. Mai bueltan gozatzeko aitzak jauna dira. Ona, mila esker, Iruri. Zuri. Jarraitu goxatzen bertotan, goxatu erazten bestei, erakusten ibiltzean bezala, eta ea plaza hori lortzen dezu. Vale? Eskerrik asko. Agur lagunak, biar arte.